Eskerrik asko, Santurtzi! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Arratsaldeon, Matixa. Arratsaldeon, Pepillo. Garbitu ondo belarriak, gozatu ederra hartu behar duzuta, oraintxe bertan. Atención, atención. Pozez gainezkan ator, zuei eskaintzera, munduko ikuskizunik txalogarriena. Paiazo eta kantari, mago eta dantzari, denetan maiteena, treneko makinari. Guapoa eta lerdena, geltokiko azkarrena. Euskal Herrian zehar mutil ospetsuena. Aurrean daukazue, Pepito du izena, emaidazue beraz, txalorik beroena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ahí. Vale. Pepillo. Zer. Plasta. Musika eta dantza. Irria eta martxa. Kanta dezagun denok. Txakatxa, txakatxa. Aitona eta amona. Altxa ikusia. Entzuta bila ozen. Zuen iritzia. Musika eta dantza. Irria eta martxa. Kanta dezagun denak. Txakatxa, txakatxa. Aitona eta amona. Altxa ikusia. Entzuta bila ozen. Zuen iritzia. Matixa, nirekin akabatu behar duzu. Kira Santurtzi, zer modu zaudete? Ondo, benetan. Txirri, mirri eta txiribitonekin primeran pasatzeko prest? Primeran, guazen! Kaixo, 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 kaixo! Eta, kaixo! Lagunak, zeinen ederki sentitzen aizen. Arrazoi txibiton ederki gaudek eta gainera lagun guzti hauekin oraindik hobeto. Baina ongi izatearen gailurrera iristeko oraindik kontutxo bat falta zego. Bai? Zer? Bai, magnetismo indubitatiboa. Eta hori zer da? Zadakizue zerren magnetismo indubitatiboa. Ez dakizue? Erakutsiko izue denoi, Ea, eskua eman elkarri, denok eman eskua elkarri, Denok? Denok, gurasoak ere maiz, bea. Sentitzen alduzue magnetismoaren magnetistitate magnetikoa? Bai? Bai, noski? Bai, Ikusten? Asko sobeto gaude, ezta? Hori baietz, lehenago ondo geunden. Baina orain nola gaude? Eskuak eman da? Estupendamente. Nola gaude? Zeinen ederki gaude. Zeinen ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zorion txuen. Eskua eman den bailen, plazerra baitut sentitzen, zu eta biok elkartzen, poza handia da zabaltzen. Eskua eman den bailen, plazerra baitut sentitzen, zu eta biok elkartzen,
gose handia da xabaltzen. Zein ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen. Zein ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen. Hartu atseginez, botatzean beldurrik ez, egotez eta izatez, horrela nekatu ezetz. Arnasa hartu atseginez, botatzean beldurrik ez, egotez eta izatez, horrela nekatu ezetz. Zein ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen. Zein ederki nabilen, zurekin batera hemen, honetxek bainau bihurtzen, munduko zoriontsuen. Geldi hor, txiribiton, geldi hor. Hau ez da udaligerilikoa, motel. Noski, hau ez da udal igerilekoa, ez da diputazioko igerilekoa da. Txantxa. Hori, putzua duk, putzua. Zehatz neat esateko mirri, hau urputzua da. Alegia, bertan bere funtzio nagusia... Funtzio nagusia? Oio hartzuna egitea du. Egia, hori ere bai. Urputzuan, ura edukitzeaz gain, ahotsa proiektatu egiten du eta lortzen ditu oihartzu zoragarriak egitea. Adibidez. Kaixo! Entzun. Eo! Ua! Kuku! Kukuruku! Ikusten, putzuak nire ahots eztia beti erantzuten dit. Eta orain azkenik,
nire izen ospetsuaren oihartzuna entzungo dugu putzuak esan da. Txirri! Txirri, Bartolo, Kokolo, Mozolo. ¡Gilipollo! Nora hoa txorinoa. Txikito no hendik ere bat zaudek hemen jerarkiak. Zein da hemen buruzagia? Sosketa ingo diago, Sosketa ea nork egiten duen hori hartzun proba, Zuek ikusiko zuen, sosketa garbi-garbia, tramparik gabekoa, Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipiton, Martin Zapatón, Cascabela, Trompeta, Laukili, Kon. Niri diego gitu saio txanda. Ja. Mesedez, txigiton, entzun ondo, putzu hau oso inteligentea baita, Ja. Mirri da. Guapoa. Askarra. Dotorea. Sexia. Eta gainera munduko pailazorik moñoñoena. Eta munduko pailazorik mozoloena, kokoloena, potoloena. Gezurra! Niena munduko pailazorik potoloena. Txiribitondu munduko pailazorik potoloena. Ire puto zikin hori ez zaida pitorik importan. A fastidiarse. Matisha. Cucu. Ai, bala! Putzua berba egiten du benetan! Etorri. Makurtu.
Abizkideok, Matixe hau egunero eta biurriago dago, Hoxe, horrela jarraitzen badu, koplak eta bertsoak eta denetarik aterako izkiote, Ba, koplak bai, baina momentuz bai Matixak eta bai jende guztiek, matelorin konplatin konformatu beharko dute. Bai, matelo asko da, Matelo bat eta matelo bi! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai, amapaleki, altxalitzake poliki. Ai, aita baleki, altxalitzake poliki. La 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 la. Matelo, Memelo, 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 melon. Matelo iruta, matelo lau, bisigu eta makaiau. matelo iru eta matelo lau, bizigu eta makalau. Au, kirikitrau, marrazoak jango alau. Au, kirikitrau, baliak iren txiko alau. La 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 Matelo, memelo, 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 melon. Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Hey! matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Ei, enbarrebiei, tururu arrosko guztiei. Ei, barrebiei, tururu handi putz guztiei. La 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 Matelo, Memelo, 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 melon. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai, amakualeki, altxalitzake poliki. Ai, aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 Ideia, jokua. Ideia, jokua. Ideia, goma. Ideia, goma. Goma. Ideia, goma, pasa. Ideia, goma, pasa. Ideia, goma pasa. Ideia, goma pasa. Ideia, goma pasa. Taran. Ideia, goma pasa, taran. Ideia, goma pasa. Goma pasa, bai. Pasa. Marcel, berriro egin dezakezu goma pasa. Ideia, piruleta. Piruleta. Goma pasa, piruleta. Piruleta. Ideia. Goma Goma pasa. Goma pasa. Goma Goma
pasa. Pasa. Goma, Goma. pasa. ¡Ay, ay, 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 ay! Izego gorain pasodoen aitzeko aiztik, Akoratzen altxaideten orden gure lagun jatorra hau? Kaixo, Patxi! Patxi, labaserri! ia asmatu da bizen egin, baina Patxi, eta bakizu zer egiten duan nik. Dantzan irakatsi, dantza maixua naiz. Dantzan erakusten du, bai, Ederki gainera, Eta gaur, dantza politia erakutsiko diguzu, ez da? Nahi duzue dantza bat ikasi? Bueno, horretarako, hemen Euskal Herriko dantza guztiak daude. No, estenak, Guazen bat aukeratzea, A, Ez, alderantzik. Arku. Atzeko saurrera, zetarekin hasi. Zeta, zetas. Ara, zurrume dantza. Hopla, Zurrume dantza. Ara, zurrume, dantza, zurrume. hemen jartzen du, dantza jokua da berez. Hola, seguzantzik, Dantza eta jokua da biak batera. Eta, ara, dantza bidaiaria. Bidaia egiten du? Bai? Barregusen? Ez dut uste zentazta esaten du, baita ere Irlandan dantzatzen dela. Irlanda oso urrun da. Bakizu, nunden Irlanda bakizu? Irlanda dago, Tunisian lehen ondoan. Ez dut uste. Frantzia eta Alemanian artean. Zuek bakizu nunden? Urrun, oso urrun. Itxasontzi batez etorri zen Euskal Herrira. Itxasonti batez. Ara. Bai. Baina guazen ikastea horrela Ja, dantza, ui, ui. guazen ikastea. A ber, Zurrume dantza, zurrume dantza. zurrume dantza. Ja. Zuek abesten badakizue? Mi, ri, pe, pi, jo. Mi, ri, pe, pi, to. Mi, ri, Ba hori da antzatu behar duguna bera. Eta egin behar duguna leheno altxatu eskuineko hanka. Hola eta da. Mi, ri, pe, pi, jo. Hopelaz. Mi, ri, pe, pi, jo. Zuek, altxatu, venga, gora guztia, venga, gora. A ver, eta ingo du. 3, tri, eta tra-la-la, dantza guztien amara. Eta tra-la-la, dantza guztien amara. Eta orain, zaila dau, zuek ezin duzu egin, ezin duzuelako atzera bota, baino gu bai. Eta inber dugula atzera eta horrela. Mirri, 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 mirri. Vuelta! La, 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 la. Eta orain, vuelta bat eta... Bai, Oso balita. berriz ingo dugu, azkengo zati hau. Ba, bi eta... Mirri, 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 mirri. Vuelta ardi! Mirri, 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 mirri. Eta, vuelta! Iopa! Dantza hau deitzen da zurrume dantza. Zurrume. Eta zurrume badakizu ezer den. Orpoa, berez, dantzatu behar dugu gauza bera, baino orpoen gainean. Venga, altza, opa! Txenke, Alper Kuadrilla. Eta, saiatu gara bat, eta... Tili eta talara, dantza guztien amara. Tili eta talara, dantza guztien atzera. La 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 la. Vuelta! La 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 la. Bueno. Gure zuek oso alferrak, denak. Ara, zuek pensatzen duzue ja hauek ikasi dutela. Ni bai. Ikusi oso ongi nola egiten zuen mirrik. Ongi egiten zuen. Seguro? Ba, txalo ondi bat, eta gero probatuko dugu zuekin. Venga, txalo ondi bat. Oso ongi. Opa. Opa.
Zer? Ez dizuet beldurrik ematen? Pixka bat ere ez? Jo, aitak belarriak moztuko dizkit. Kontxo, nik ez daukat belarririk. Ze tontoa naizen. Belarririk gabeko eskeleto batek beldurra eman behar du derigorrez. Beldurra! Kaskezura laia? Eskeleto akademia? Bai, beldurra emateko ikastaro trinkoa egin nahi dut. Ni nor naizen? Nor izango naiz bat. Eskeletor bigarrena. Tira, bai, eskeleto tontoa. Jope, gogor entrenatu beharko dut. Ez dut beste remediorik. Txoiloa, postariak beldurti mortalak dira. Afizionatu hutsa zara. Lan asko egin behar duzu nire oparitxoarekin. Tontoa izan, ala ez izan, hor dago koska. Sinatuta, jai, gora kakusain! Jope, kakuzai handiak oparia bidali dit. Bera bezalako izango naiz. Kakuzairen fotokopia! Kakuzai baino ikaragarriagoa naiz. Atila baino beldurkarriagoa. Lortu dut, jupi! Zuek, nahi duzuena esango duzue, baina ni sazoi betean nago. Kakuzairen izpiluarekin entrenatzeak ez du ezertarako balio.
Herri guztia, zurea da. Zurea. Ideia, jokoa ikusi, jokoa ikasi. Ideia, goma jarri, bai? Goma jarri, behatza sartu. Goma jarri, behatza sartu. Behatzak sartu. Eskua iriki, goma pasa. Ideia, berriro. Goma jarri, behatza sartu. Behatzak sartu. Eskua iriki, goma pasa. Ideia, etxean egin. Ai! Zer duk, Txiribiton? Zosak nahi dizkiet. Zertarako nahi ditukik diruak. Dirua? Gauzak erosteko, Txiribitoni futin egitea ez zaio gustatzen. Txiribitoni gustatzen zaio erosketin egitea. Erosi, beti erosten pentsatzen. Ara, Txiribiton, erosketin ez da kirol ona, ez da gutxi hau ere. Kantu batekin esplikatuko dizuet ondo argi. Erosketin! Erosketin, ez putin da ez raftin, libertitzekotan, erosketak egin. Araietan jamoia, kalzontzillo edo fruta, zein pozik ibiltzen garen, gurditxoak kargatuta. Hau erosita, hori eskatu, Dena eros dezagun, merkealdea duta. Erosketin ez putinta errazkin, libertitzekotan, erosketak egin. Zapatilla, bideojoko, elastiko edo abarka, nahi duzuen ordaindu, baina izan deixa la marka. Hau erosita, hori eskatu. Horrela bihurtuko naiz, lagunen lidera aparta. Erosketin, ez putinta ez raftin, libertitzekotan, erosketak egin. Nire artean etxean, baina hau ez da normala, erosketin delakoa, ez aldoitura petrala. Hau erosita, hori eskatu. Gauza asko erosita ere, zoriontasun utxala. Erosketin guri kaso egin, liberti zaitezte, adiskideekin. Erosketin guri kaso egin, liberti zaitezte, adiskideekin.
A ber, voluntario batzuk, bolondres batzuk, a ber, igoko zarete, a ber, gurekin dantzatzeko, venga, a ber, igo, a ber, nortzu ziren, bolondresak. Eta jarriko gara hemen lerro batean. Eta ea oroitzen garen, nola zen. Orain jo, bai, venga, prest! Eta gogoratu, zurrume dantza ditzen da, zurrumea orpoa erabiltzen dugula, ber, jarri orpoaz, hola, jarri horrela, bai? Ezin dugu punta jarri, beti orpoarekin, bai? Gogoratu, egingo genuke, ba, bi, mi, ri, pe, pi, do, mi, ri, pe, trilili eta tralala, dantza guztien amama, trilia eta tralala, dantza guztien ama. Eta orain, atzera. Mirri, mirri, mirri eta txirri, mirri, mirri. Buelta erdia eta mirri eta txirri. Eta orain, salto bat eta... Ongi indute, ongi. Seguro, seguro. Guase. Ha! Opa! Ha! Mirri, pepito. Dantza guztien, atzera! Buelta erdi eta atzera. Salto bat eta buelta. Erdian. Opa, opa. Atzera! Buelta erdi. Eta buelta. Berriz. Pepito, mi. Atzera. Buelta erdia. Berriz azkerrago. Opa. Atzera. Buelta erdia. Atzera. Opa. Eta atzera. Buelta erdia. Eta fini. Guztiak aurrera, bi eta aurrera. Nolako hotza, txoko epelagoa bilatu behar dira. Nolako bero, honek kuba ematen dik, Azúcar! Ara, nik nahiago dut zera Karibean egon ifarpoloan baino. Amen. Abizkideok, gaur ospatzen da Loti Ederraren nazioarteko eguna. Mundu osoan. Opela zeinen ederki, siesta. Bai, senyora, ikusten du zure mozorroa. Nirri, etzak barre egin, Argi baitago, gaur txiribiton izango dela gure Loti Ederra. Loti Ederra, ni pentsar. Lodi Ederra. Potoloa. Ados, Lodi Ederra. Eta zer, baldagi, ganorazko zerbait egiten, panparroi horrek.
Jopelas, nolako alproja den, Abizkide estudiosoa. Gaur, pertsona unkigarria omenduko dugu. Loti ederra. Stop! Txirri, ez. Loti ederra ez. Lodi. Alegia, potxoloa. Mirri, ospa hemendik oraindik ez da printzeka kanarroaren txanda iritsita. Entzun? Loti ederra, lo seko dago. Goxo. Loti ez, Txirri, loti ez. Lodi. Alegia, lodia. Potoloa. Kondairak dionez, loti ederrak 100 urte pasa zituen lota. Tururu, potolo horrek ez dikalakorik merezi. Jendeak izugarri maite zuen loti ederra. Aingerutxua ematen zuelako. Kaka, mastodonte hori itxusi mortala duk. Loti ederra, lotan zegoenean, lasaitasuna eta patxada ziren nagusi inguru haietan. Jopelas, eta jopelas! Azkenean, 100 urte pasa ondoren, printze urdina azaldu zen. Muxu eman zion Espainetan loti ederrari, eta hau goxo esnatu zen. Hau goxo esnatu zen. Lasai, printze urdina berehala etorriko da, Mirri. Kuku, Mirri! Ze, orain artestiak kasurik ere egin, eta orain loti potolo naskanterri nik Espainetan musu ematean nahi. Emaiokik, fantasma! Hau da, marka, printzeak dimititu egin dit, eta nola konponduko dut nik egoera hau? Nor konponduko dit niri egoera hau, orain, nor? Artillero, dale fuego, eskontzen zaigula pastelero, eta zeinekin, eta norekin, trasku moskorraren alabakin. Aizak, iez aiz artillero, Artillero ez fontanero, lan egiten dut egun eta gauero. Bai,
Eta nire egoera besataskatuko aldidak? Ipso facto. Bueno, zuk arazo hau konpontzeko basajaun bat behar dezu, basajauna. Hau deskalabroa. Voluntario bat behar dundik, zera, loti ederrari, Espainetan musu emateko voluntario bat, baina nor? Lodi, txirri, lodi! Eskerrik asko, Lilibet, baina musu niri ez, musu Espainetan loti ederrari eman behar diozu. Ez, loti ederrari ez. Nire prestigioa zaindu beharra daukat. Ai... Pompon. Potolo zurrunkaria bakarrik utzi dute, Naturala, espaitago tortura aguantatzen duenik, Neu konponduko du kontua, lasai. Txiribiton, futbol partida, astekotan xagok, atleti! Ze artista naizen, Oi. Orain, siesta, neuk egingo dut. A fastidiarse. Ondoloin. Stop, ojo. Ondoloin.
eskerrik asko. Eskerrik asko. Matixa, bla, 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 bla. Pepillo. Bla, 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 bla. Matixa, bla, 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 bla. Pepillo. Bla, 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 bla. Matixa, bla, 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 bla. Bla, bla, Ay, bla, bla, ay, bla, bla, ay, bla, ay, bla, bla, ay, bla, ay. bla, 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 bla. ¡Ah! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxe etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.